Ikus entzule maiteok, udaldi ona opa dizuegu. Santu batzuen irakazpena jorratuko ditugu. Lehenengo San Benito abadea izango da, Beneditarren sortzailea eta Europako zaindaria. 280 urte inguruan jaio zen Urzian eta 77 urtekin hil zen Montecasinon. Evangelioak dioenez, fruituak biltzeko langileak beharrezkoak dira. Aitari usta eta langileak eskatuko dizkiogu gaur. Hurbil bai dugu Jainkoaren erreinua eta bakea guretzetan zein ona den. Jesusek bidean jartzen gaitu usta biltzera. Dei berbera entzun zuen Benito gazteak, munduko ibilbide eztabaidagarriez oharturik. Jainkoarenganako bidea hautatu zuen. Zergatik lekaide bizitza aukeratu? Agian gertaera hauengatik. Erromak jasandako triskantza eta lapurreta larrien oihartzuna iritzi zitzaion, Erroman ikasketak burutzen zituela agian. Bestalde, buru militarrak 15 urteko semea jarri zuen enperadore. Buruzagien artean borroka odoltsuak ziren etengabe. Konstantinoplako hipodromoan matxinada bat gertatu zen. Ondorioz, 30.000 hildako izan ziren. Eta izurrite beltzak behin baino gehiagotan gogor jotzen zuen alde hartan. Zelan edo alan Benitok ulertu zuen munduko atseginak iragankorrak direla. Aberastasun handia ere galdu daitekela. Buruzagien arrokeria arriskutsu edala eta armen indarrak seguritatea bezain bat mehatxu sortzen duela. Oinarri apurkorrek ez dute balio bizitzarako. Agian horregatik aukeratu zuen lekaide bizitza. Montecasinon lekaidetzea eratu aurretik, froga ugari egin zituen Benitok. Kristau giroa orduko zabaldua zegoen. Errege batzuk, Klodobeo esate baterako, kristaua ziren. San Patriziok Irlanda, kristautasunera erakarri zuen urte haietan. Basamortuko monje bakarlariak, Basilio eta beste espirituzko maisuen lanak ezagutu zituen Benitok. Hoietaz baliatu zen monasterioen bizitza arautzeko bere erregelaren bidez. Benitoren goiasmoa laburra eta oso ezaguna da. Ora eta elabora. Orain lehenengo zatia. Ora. Otoitza. Benito hilarte Jainkoaren aurrean ibiliko da. Jaunarentzat beti dago prest. Horretarako bidea proposa egin behar du. Lekaide bizitza daramatenak izango ditu eredu. Baina askatasun pertsonala eskuratzea funtseskoa zaio. Arrokeriatik ihes egin, atseginkerietatik urrundu, azarre bidetik ere aldendu. Oker bidean, ezin zaio Jainkori atseginik eman. Jainkoak bestalde, biribildu egiten du otoizlariaren egintza ona, samurtasunez bizirako bidea irakatziz. Evangelioaren bidetik zintzu ibiliz, jauna ikustera iritzi gaitezke. Jainkoaren adiskidetasuna baino opari hobearik nunda ba. Jainkoarekiko intimitatea bakarkako otoitzean mamitzen da. Bai, eta liturgian ere, eta otoitz giroan, Bibliako irakurketan ere. Elkarte bizitzarako, aholku onak ematen ditu Benitok. Zaten du, hitzetan neurritzu eta bihotza bare. Isiltasuna bai, baina muga baten barruan. Mingainaren jario gaiztoari uko egin behar zaio. Zenideek maitasunik handienaz bizi daitezen. Elkarren esanera biltzeko esaten die. Elkartean, abadea, Kristo bezalakoa da. Horregatik, eredugarri izatea eskatzen zaio. Kristo baino lehenago ezertxo ere jarri gabe. Lekaideentzat balio handikoa da elkarte berean irautea. Ta lekaide bakoitzari dagokio neurritzu izatea, eta Jainkoari, abadeari, eta elkarri esaneko izanez, apaltasunez bertuteak lantzea, txirotasuna, kastitatea eta isiltasun espiritua. Gaixorik eta uldadean diren zenidengan ere, jauna aurkituko dute Benitoren lekaideek.
Orain, bigarren zatira goaz, labora, lan egitea. Hau da, jainkoari otoitz egin eta lanari gogotsuekin. Otoitz beroak ez du lanik eragozten. Benitok bere erregelan lanabesak ardura zaintzeko agindu du. Bazekien tresnek lana errazten dutela. Lanaren balioa ordea gaur gure artean ez dago ondo neurturik. Gizarte aurreratuan, lan kudeatzaile askok ez du inolako esperientzarik eskulanetan. Eta ez dakiten neurtzen, ez ordurik, ez tresnarik, ez materialik, ez trebakuntzarik. Dirua dute amets eta helburu. Eta gehiegitan, eskulangile kualifikatuen lanak ez dituzte gutxienezko objetibotasunez baloratzen. Eta uste baino gehiagotan, porrotera daramatzate balio handiko lantegiak. Benitoren erregelaz orain hitz pare bat. Bere araudia, zirriborro bat besterik ez da. Lekaide bizitzaren hasieran behintzat, badela zintzotasun zerbait erakusteko. Programa eta asmoak ondo taxutu arren, Benitok zabalik usten du askatasun bidea lekaiden onerako. Garbi utziz, evangelioa beti izango dela bizi araua. Begirune handia agertuko die Benitok aurreko maisu espiritualei, batipat Basiliori. Beraien bizitza eta irakaspenak aintzat hartuko ditu. Maisuen parean, zabarkeriaz jositako gizaki utzalak bezala ikusten zituen Benitok bere elkarteko lekaideak. Gaur lagunok, San Fermin gogoratzen dute batzuk. Guk Benito izan dugu evangelioa ulertzeko eta bizitzeko eredu. Bide batez, Euskal Herriko beneditarrak izan ditugu goguan. Laire, Belok, Lazkao, Oñati eta Estibalizko lekaime elkarteak. Urrengoan, beste santu bati emango diogu aukera. Bitartean, ondo izan lekaime elkarteak. Urrengoan, beste santu bati emango diogu aukera. Bitartean, ondo izan dio.